Baloiek ez dira entzuten eta animoa, gaupa, haupa motila! Herritarra asko, eskerrik asko mutilak. Hauek 2010 eta 11 urtean jaiotakoak dira. Haupa neskak, Leire Urtega, txalo beroa.
Eta urtengoak, bueno, nire bigarren aldia da hemen, eta lehenengo urtean, espera nuen horrik aurten kristola izea zegoen, saiatu nahi zerrekurra puztea, baina ja, lehenengo bueltan ikusi dut erlojua eta zain dut ezinezkoa da, gaina hemen. Aldapa gora, haizearekin, gero hortik ere, luze guzti errepidetik haizearekin, eta etor justu nire atzean, 20 segundura, beraz gogorra izan da bai.